Gaur egunien alterofilako goi errendimenduko kirolari zenai. Ton, ailegaten zara mundialera. Euko birrizen da, junaiela kompetiten entrenaten duten kondizio barnietan. Ongi etorri lagunok, Kostako podcastera. Gaur bigarren kapituloa daukagu emititzeko, eta gaur Garoa Martinezekin gaude hemen. Zer moduz, Garoa? Ondo, eskerrik asko. Hemen, entzuten zaudenentzako, YouTubeen dako zuie bidizue, eta gauz Garoan gimnasizuen, ez da? Bai. Gimnasizue edo box? Boxa. Box, no? Es más modernillo, no? Boxa giza da crossfiten izen. Osa, gimnasizue referiteko crossfiten. Bai, zitxita box. No tan idea, sinceramente. Vale. No sé si es box de caja, de stackets. Digo yo, no? Box. Bueno. Eta, bueno, azteko, igual jentik zaitxu ezetuten, presenta purtsu bet, izena bizenak, zetara zeusen dediketa, eta hori dena. Ba, ni Garoa nahi, Garoa Martinez, da bermiotarra nahi, denpora asko nahi kanpoen, bai, bermiotarra nahi. Da, gaur egunien alterofilako goi errendimenduko kirolari zenai, eta CrossFit Bermeoko gerentie da entrenadorie. Osondo, osondo. Así, brevemente. Osondo, osondo. Eta, bueno, apurtxu bet kontesto bat imintzeko jentiri, zelan hasi zinen kirolien? Osa, hasi zinen beste kirol batzutan, eta gero pasa zinen alterofiliara, ez da? Bai, kirol askotan. Zelan da trantzizio hori? Zelan nintzen duen? Ni pentsa trantzizio naturela izan dela. Zaskanin txikitzerik inzot. Ez kirola, bai, baserri zen ezin nahi. Osea, era cabra loca, literal, cabra del monte. Da, txikitzen eskubaloien hasi zan nahien, Urdaibai klubien, eta nire ametsa beti izan zen gimnasia arrendiko eitzi, bai esan doztien etxitzen etzien. Zaskanin nire amak ikara apurbetokin zauen. Ze beti lotu izen da gimnasia arrendiko argalotera, da horrek hausetara. Apurbete estetikoki da. Bai, ni pentsa eta apurtzuet, ez dakitzet aldetit datorrela. Ongo da hori problemiz, nik ikusiot problema hori askotan. Bai, nik ulertu dut guraso mudere. Igual batez profesionalatan, no? Bai, umietan, be bai. Eske umietan hor trantzizioen azten dauzen indadana, ez da izen, hori pentsatu azkanin zozer pertsonala dela, zen ipe, gimnasia arrimeko nena egon da horti pasan nahi, gero gurasoen komenta. Bai, nik ulertu dut guraso aldetik ikara hori dako zule, da ez jankitasunetik, ba, igual erlazionatzen zule. Bai, azkanin lortu zen goten. Exigentzia aldetik edo... Ez, ba, igual zuk erlazionaten zule, gimnasia arrimiko argalotera, zure umik txarto pasako dauela, exigidun gotxoela argaloten, da ni bereziki argala inoiz ena izen. Osa, beti zen nahi, ez potoli, bai, en plan, zabala. Bueno, baserri style, no? Bai, baserri style, totalmente, osea, totalmente. Bai, hankak aitzen atakotaz, así que eta baserriko ez da. Bai, azkanin lortu zanoten, gimnasia arrimikora sartxie, bai lehelaue judotik pasazan nahien, eta judotik gimnasia arrimikara. Eta onzan nahien 14 urteokin zanotenen arte, da ja opera izan doztenan katatik, da kirola itzin zanoten. Zemat urte? 2000 eta 15 urte itzeko. Bai, zemat urte egon zinen inbarik. Bai, iza urte bete. Bai, hasi zan nahila gimnasizuen hori gitzik zozera itzeko oztabe, da ja horre me empeza a picar gusanillo, de levantar peso da lan. Da gimnasizuna zen nahien polikirolde egiten, gazteizera juntzan nahien arte, da bertan crossfite ezagutu zanoten. Bai, zelan hasten zara, osea... Apurbet... Non horri ikusten zu eta galdetu itzen zazu, edo...? Ez, apurbet hasi nahien lehen komenta zanotena gaitzik, gorputzen kontu gaitzik. Azkanin edade komplikau baten zauz, handitzu itzen zara berez hormonalmente aldaketa tauzelako. Orduen nila berez handiz izaten zan nahien, handitzuin zan nahien, ganera operazioaz esan nahien mobidu, handiz aukizu izan nahien, da ez da, handi, oza, enai egon inoiz lodi, en plan, zanu ez da, insanu edan eso es, dimentsio batzutan. Bai, ja ikusi dauten interneten gorputz fuertiek, da ikusi dauten gorputz fuerte hori okitzeko pesakin bizen zirela, horren zaten gimnasizora. Hortitator. Da, gero pertsonaren bat, egon zan hor erdibitartien lagundutxune apurtxu bezartxien munduen, edo direktamente zu... En parte bai, sartu inzan nahien, da horra arazo bat okin zaten izen zala gitzi izaten hasi zan nahila. 65 kilotik 55 bajazan nahien, nivel regli okin bez. Osa, 16 urtegaz. Zer alture dako zu? Bat 61. En sí, nutricionalmente, da, según la ciencia, 58 kilo pize berko lekitaz.
masa muskularra kondu izen bihar ez aiokin barik, da 70 piseten dut. Así que, bueno, bai, a ver, en sí ez da sanu izen. Zeia arregli dutxunin kanpora, hor ja zuzertzartu da lagu dago esan. Da, osea, ni momentu horretan, osea, imagine ze niveletan ontzen zan aien, esaten zautela, boa, regla barik de puta madre. 16 urtegaz. Ja. Orduen, neure lengo... Ez que igual zara esan konsiente, no? Ez, izen zan, boa, pizu galdu dut, superargal nau, bituse gorputz politze, insano total. Osa, insano da, argal extremadamente dotie, edo lodi extremadamente dotie, dani... Bai. Estaba rozando la anorexia, apurtxo bet. Ja, mal. La tendencia, bai. Da zer, amak izan txun, zozer, edo... Ez, neure lengo gimnasiarremikako entrenadorie, Alejandra. Bera be gimnasio mundu nibiltzan, momentu horretan nutrizioniste bategaz hasi zen urteten, da horre nutrizionistik izagozten benetan zer zanbio zauten ipini, da 10 kilo hartu zaute zen, bai 10 kilo de masa muskular, ondo hartu hunde, da hortik hasi zen, en plan, gimnasizora nuen, bai ez estetikamente, sino me veo fuerte. Da ja baloraten hasi zen hain gizau, nire gorputze zen zen kapazeitzeko, fuera parte de zelan nauen estetikamente. Osea, nik entrenaten bauten fuerte paraten nahi, da indirectamente guoten gorputze edo lortuten dut. Bai. Osa, azten zara gimnasia rimik, bueno, balomano, judo, ez kara? Ez, judo, bai, eta gimnasia rimika. Gimnasia rimika, eta gero gimnasio, da gimnasiotik alterofiliara. Bai, crossfitera, da crossfitik alterofiliara, bai. O, salela esan zan crossfit. Crossfit izen salela, bai. Interesante. Ba, lehen esan egoten onelako roi horik, oza, lehen ez da egon de moda, oza, da zelan ez entuzu, orduen? Gazteizera zu nintzen jarduera fiziko da kirolan zientziak ikasten, lehengo IBEF. Bale. Eta bertan, segidun zagoten urte betez gimnasi zuen, da ja crossfita ikusi zagoten mitiko Instagramen, epoka Snapchat. Oh my god. Oh yes. Ez da izelan, bai Snapchat. Bueno, a ver, bai. Da, YouTubeko bidizutan da tal, da, klaro, momentu horretan, biharri noten zan ahien, bai, esaten, zintzot hori paga. Momentu horretan ez zintzot paga. Hor karue esaten zan? Bai, beti zen da. A ber, karue, zaskanien... Bai, orain ez da inkarue, no? Osa... Ez da karue, oza, jentik ikustau precizu da, realmente ez da karue, zaskanien klase bako txadatzik, igual, zeieru esos pagaten. Da, klase baten maksimongo zara 14 pertsonagaz, bai, alzara bakarrik egon. Da, azkanien entrenamento pertsonal bata. Ja, eta ikusi dotez gimnasizuek, ikusi dotez gimnasizuek, guau. Osa, preciso batzukaz, bai, da, nipentzat ondo karue baldala izen. Osa, azkain zu pentsa, ez, basic fitakot hogei euro gaitzik. Bai, basic fiten zara, pertsona bat gizau, ez tatxo zungo zuri numeroa zara, bai hemen, bizkarreko midakot, hau ezintzote egin, bagin hau. Hau ezintzote egin, bagin hau. Atentxino pertsona daue, no? Da hori pagain bide, da nipetzatot, hori kontu nokintza ez tala karue. De hecho, aurre gaitzik aldau 1.000 eureko 1 euro. Dako hielako... Es como 200 tostez, o 1.000, bai ez totas atendu bideak, eso es. Y que se peleen por la polea de tríceps. Da arazori badakon, total, fuera, txungo da datorko da beste bat, hemen pentsatu familiarra dago edala. Eta crossfitetik zelan pasa zinen alterofiliara? Ba, izen zen, azkanin, gimnasiotik pasadero crossfitera pasa nintzen. Akaru izen zen, bai, biharren hasi nintzen pagal izeteko, literal, udien. Eta crossfiten hasi nintzen, da hile bigarren lehenko neure entrenadora etorzen alterofiliako klasik emotera boxera. Eta ja hor lotuta purbet pisu hartu zanotenagaz, fuerte ikusten zanaiela. Da crossfite guztaitzen zanazten, zazkanen mile gauzeako zuzeitzeko, da inoiz ez da repikatuten entrenamentu, bai alterofiliako movimentutara, era como había algo. Zazkanen crossfiten alterofiliako movimentu keitzen diez. Orduen, ja gustaten hasi zanazten gizan, bai. Esaten, hau hobeto moten daz, korrik ez duti baino. Gustaitzen daz, bai, dana ezintze. Eta ja hasi zanazten kompetiten crossfiten da alterofilan alda batera, da entrenadorak esan dozten, alterofilan zeo zer guruazun egin, bestitzi bide, zazkanin incompatibility ez. Osea, bi entrenamentu tipo 10, da ja zemat eta nivel altu hau elegidu inbizu. Orduan ja crossfit eitzi zaten definitivamente, da alterofilan hasi zanazten euneko unien. Espezializeta. Bai, da ja darutez hauntzeke, atxoko pasata intzotaz, 9 urte. Urtieti ez, Zemat urtegaz? Emeretzi gaz. Emeretzi? 2006, emeretzi gaz hasi zanazten, bai. Bai, txabal.
zelan pasaten da. Yo, tío. Qué mala era. Bueno, o sea, hay que cagarla pa ikasteko. Bai, ondo posik. Kambizugaz posik, bai. Oso ondo. Eta espezializeten zara, eta aurton, 9. urtien, ailegaten zara mundialera. Noruegan. Bai. Zelan esperientzize? Super ondo. Bai. Ze neure 3. mundiala izen da dutez 5 europeo da 3 mundial, da pentsa bat izan dela lehoko bider, ja esan dutela ondo nuen. Ze aurreko urtetan 74 kategorizen non zan nahien, da nik berez 75 pesaten zan duten, da bajatu inbizeten zan nahien, orduena ondo nuen, bai eure, bai bidot, jateko bai bidot. Ja, eso es komodo. Orduan aurten ja ondino kilo bat geratu eten dazte hartuteko, ze 79 kategoria entzun nahien, 78 piseta, bai, ja dinozu... Ze aldaketak egon diez. Eso, aldaketak egon diez. Gero komentaku. Bai. Orduan ja lehoko birrezen da, ju nahiela kompetiten entrenaten duten kondizio bardinetan. Osa, bajatu barik, jateko kontu nokin barik, osa, jateko kontuen dinot, jaten zeiten dut normal, gure daten normal, da entrenaten duten moduen kompetidukot. Orduan, da nota intzen. Osa, nota intzen, emaitzetan nota dut. Posik, entiendo. Bai, super posik. Ondino gizau da, be. Gehiago moteko, bai. 2 urte geratzen daztez pentsaten dut. Txo, entzun berbie. Gure ikus entzule guztizen txat sorpresa txiki bat daku. 100% deskontue izango dozuie gure dendan, podcast kodea erabiliz. Sartu dendara, aukeratu itxasu gustoko dituzun produktuak, eta eskumaldien podcast kodie sartunde aurdako zueintze. Gogoan izan, kostako ez da edozein marka. Moda, artea eta ardurazko ekoizpena uztartzen ditugu. Beti Euskal Herriko sustraitatik abiatuta. Animatu eta babestu moda jasangarria. Aurrera! Auri, kategoria aldaketan, zelan, ze pasada horre? Ba, ziklo olimpiko bakotzien kategorizek aldatuten diez. Apurretana... Bai, orokorrin bai. Zentzune da korrek? Beren, zie izaten da rekorrak resetieteko, apurbet aldatuteko da ez estankateko. Osa, ez da realmente zeitzik izaten dan. Bai, adibidez, pasazan, Tokio non zirela pentsadotan mar kategori, da orain 5 zeira pasagara. Hori zen da dopaje kontu gaitzik. Ez, jente gizago gauz. Habitual du komenta hori, ez dute pentsa... Ba, pasa da, dopajiek kirol danatan dago. Bai, hori... Osa, ez da alterofiluek, da sprinterrak, ez. Osa, danatan dago, bai, azkanien proportzio kontu gaitzik, osa, ez dauz lizentzi bardinek alterofilan edo futbolan. Orduan, alterofilan 10 positibo badauzen, edo futbolan 10 positibo badauzen, ez da min bardin eitzen. Orduan, alterofilia zigortuteko esperantzigaz, lela bazizien plantieten Los Angelesen, osa, 2028 zen, alterofilak endutera. Bai, klar, ni pentsaten dut... Punto horretar arte? Bai, ni, osa, me queda cojonada. Ze, klaro, zure kirola olimpikue espadauen, basktimeko laguntzie, fuera due. Federazioko zentruen Madrilen, fuera du alterofila. Osa, es como olimpikue espan kirola, cambia todo. Osa, es una burrada. Orduen apurbe eta cojonata onginen, zaskanien te quita la ilusión de todo. Eskandalo bat onda, Ez, onzien kaso asko Rusiagaz, Bulgariagaz, mitiko Rusia be kendute daue kompetizio mundotik. Bakarrik gizonatan edo... Danatan, bai. Azkanien epetxo bat eduzien zala aurreko ziklo olimpikorako, ekipoko, Espainiako taldien, 3 emoten badauien ekipo dana du kanpora. Da, zer mate pertsona oten zari, más o menos... Ba, 15 gehi bagaz. Karo, kategori bakotzeko bat, edo... Da, ez, da, zu Espainiakua zaran, da internazionalmente kompetiten bazun, da positibo emon bazun, bat daia. Da, 3 emoten badauen ziklo olimpikuen dana junez kanpora. Eta batek emoten badauen, aurri due kanpora. Aurri due kanpora. Orain ez daitze ze arro barri pintza hobien, bai gauzi da, hori zigortute aldera, lelau plantiezan alterofilia ez egotie joko olimpiko barrizetan, orduen, ni pentsatzen dut, estatu batuetan dale, San Crossfitek intzarrazko dako, alterofilape intzar nahiko dako, interes aldetik no interesa, kendutie. Alterofilia, ni pentsatzen gaur egunin publiko asko dakola, Crossfitegen esker bebai asko. Ordu ni pentsatzen hor negoziazioaren bat ondala, ze hori politike kontu da nina izartzen. Ordu ni pentsatzen esan daila, bale, sartu ningu, bai, 120 plaza egon bi herrien neskantzako da mutientzako, 120 dauz bizentzako. Orduan diez, 6 kategori, 10 atleta bako txan.
Zigor bat onda, Bai, bueno. Bai, asko kompliketen da klasifiketie. Zelen praktikamente, a ber, ez da erreza, bai, era como, aldu lortu. Factible, bai. Bai, orain, 10, ostia, asko da. Bueno, gogorra entrenatuko zu. Lortuten badan, alantzun gorai. Bai, bueno. Da, ez da asmaten gorputzen dopata dausenari? Ni pentsau baietz. Bai, no? Bai, gauze batzu badauz. Bai, gero, bai, dauz beste batzu dinozule... Aldaketa txikizeti ez. Bai, ni pentsau batez benezkatan, zazkanien mutien hormona bata. Da, zuk neska osan benezka modura, sokin rasgo batzuk. Mutik erantza tireten dauinak, bai, beste batzu tauzkez muy exagerado. Batez be, jaizo bazan rasgo batzukaz, da de repente, alako sorbaldak, alako abdominalak. Bai, bueno, ez daitz, nik ez daitz esaten, azkanien positibo emon arte ez izu zer esan. ikusten grazizide. Ni ulertu dut herrialde batzutan azkanien ez de vida muerte. Osa, Korea del Norte o ganas, o tu familia, edo beste herrialde batzutan, edo ez daitz Latinoamerikan, edo ez pasaran atleti ez zure familizek ez dauz daten. Nik ulertuten dut, osa, no justifiko. Txungo zara mundialatara, ingo txuia. Claro, bai, diru da. Osa, ja jutie... Edo ekipu noti ja diro bata. Orduan igual zukorraz dirua zure familiz, ataten zu aurrera. Etxo importa gero... Amen ondo bizi gara, orduan igual, amen no estan de vida muerte. Baina nire aldetik diot, a ber, hogeta maikegaz erretireten banaien, ondi hola, hogeta pikurarte, osea, bizin bide. Orduan ni, por ejemplo, nik zentzurik ez zat ikusten. Ez to justifiketen, baina nik ulertu dut beste herrialde batzutan, que digas, es que es de lo que viven. Orduen, pues dices, pues, otro nada. Bai, gero ez da hui kompetiten. Hasta que te pillen, eso. Y si no te pillan, de la misma... Osea, alda egon dopata, claro, egintezta... Claro. Egintezta eta ez pasa. Bai, El doping va por delante del antidoping. Hostia. Bai. Pues vaya mierda, no? Bai. Vaya mierda. Ni justo, oza, TFG zauten doping kasuen buruz, alterofilian. Da, ikusi zauten ez daitz izen bazan... Ez daitz, herrialde izen zan... Ekialdeko herrialde bat, que se dopaban con veneno para ratas. Estimulante modure. Osa, ikusten zan, herrialde bakotxa, depende del dinero que hay, o me dopo con cosas mejores o con peores. Es que, bai, es que es otro mundo. Osa, zuk hemen ondo bizitze, kondizio batzeko kintza, niozu, bueno, tal, jo, que... Ez da txunpasako burotik, eitzi. Bai, claro, munduko txapelke bat aten, sinceramente, zure bizitzeko, osa, kondizioak niri bardin jost. Osa, hemen danok gauz kompetiten, da injustu da. Zuzaitzik itzen zuen bardin jost, osa, bardin jostez. Bai, bueno, justifiketa edo da, ulertuten dut, bai, eske hemen ni horretan kondizioetan nenuen. Da, orduen nik ulertuten dut jenti bat zarratutie. Bai, kompetizioen berdintasun baten non bideen. Ze hori, zuria atrapa arte, no vas fuera. Da, de hecho, depende ze sustantzi dan, X urte zuz kanpora. Lau urte, bai, al de 4 años vuelves. Si te vuelven a pillar ya estás de por vida. Va, igual ya te pilla con 30 años, de por vida, total ya me he retirado. O sea, ni pentsagot... Qué feo. Bai, ze hiru intento demoten zuie, o sea, depende ze intento dan, gehiago luzetun denatzu. Baina oso, eski, a ber, jagatza da baten atrapatin hon hori. Tendrá que ser de una que te pillo, de una que te vas. Ze ganera... Hori es otro mundo. Ez dizen antxako dopaten gogorra esan bidez. Zu klasifiketeko zauze entrenaten a tope, da bat, igual, entrenaten da berdize, dopaten da, eta venga, barrora. Ordize edo bardine da hogeiki bat atentzuz. Ja, exagerado. Ez que, edo hobeto rekuperaten da, edo volumen gizabalda entrena, zene, oza, azte batzutan hau, que digo, osea, hau entrenamentu egin jot, da hortita non hor bardinen zauela, bai, el día siguiente está como una puta rosa. Osea, ez da bakarrik gizabaltzati, sino harina hor rekuperaten zu, hobeto zauz, gizazu hartute, es como, puedo estudiar más. Y saco mejor nota, pero yo estoy estudiando 2 horas y ya estoy reventada, orduen. Depende. Azkanin hori beste diskusio bat da, asko kompliketen da, ze interes asko dauz atxetik, bakotxan egoerak ezberdineti ez, bai hemen kompetiten gauz danok, bardinerako da, niretzako logikamente injustu da. Total. Lehiaketa egunien, ze ritual dako zu? Konta geuri. Ze hitzen zu? Edo, ezu burua hitzitzen zu utxik, edo... Azte nahi super sozial, y paso a ser antisocial.
pero extremadamente, y paso a ser asesina. Itxibaketan. Nire entrenadorak esaten dau, o asesinar o ser asesinada. Ja. Bai, depende, bai haitzen dutena da, gustatzen da dutxe, arregla, uli egin, barruko arropak eta dena elegiten dutaz, kanpo kube bai, dana. Bai, gustatzen da azte nahi en plan, es como neurune gorputzeri entzuten, en el sentido de, ja gorputze bi ordu lelau edo, ja azten dazte esaten urrundu. Da urrunduten azte nahi, en plan, bitu. Sutilmente, gentitatik urrunduten azte nahi. Igual kontzentrateko modu eta bai, no? Osa, niri pasaten daz. Bai, kontzentra bai da gorputzeri entzuti bai apurbet. Osa, ja nahu hainbeste, igual ez da izo ser biologiko edo instintibu badan, bai, ella es como, no quiero gastar, nire energize sozializaten. Nik uste mentala dala. Ez da izaitzitan. Bai, ez como, ja gorputzek esaten dozt, energize zu horretako bier. Ze, nibe kontzentratan hauenien lan bat ditzen, non horretorten daz eta hilgu dut. Ja. Orduen ez, algo parecido, no? Kontzentra inbinai, hau, foko, full foko, eta, bueno. Inoiz ez to pentsazia, azkanin, Espainien maien badan txapelketien normalien neurotela hartuten do, neu bakarrik nau, da, como mucho, no nogaz nuen, da horrek pertsonik ulertu den dau, da, bai, ja badaki dinamiki. Bai, internazionalatara guzenien, no nogaz nau gelan. Orduen, sutilmente, neu urruntzuten nahi. Ez buelta baten moten nuen, ez no seke, orduen, piseitzen oskuie bi ordu lelau, horretatik bi ordutatik bi ordu lelau, ja, ez que gorputzek eskatu den dozt. Ez hau, ja, bakarrik urten dozt, da, ja, piseten nahien momentotik, ja, normalien, kompetizio zona duten zara, ordu noten da entrenadora fisio, da bigarren entrenadora. Orduan ja, ez como, itxi, da, ja, bakiz. Ez da gure berbarik. Bai, da, ja, kompetizio nuen. Da, muletorik edo, ez ebez. Lehenok izatzen zen euramuan belarrikuek, bai, ez dakot dependentzirik ez. Ez ondo ikusi binai, ondo sentibi binai, da ez da konkretamente ez dutxein binai, zio, ez neure gorputzek eskatu doztena, ondo ikusteko. Look good, live good. Bizune momentu bakotzien, decir, venga, me veo bien, me siento bien, adelante. Apartatie eta hori, ja... Bai, ja ez... Bai edo bai. Bai, bade bai. Osondo. Bai, dopinen kontu eukintzot nos saltamos, ya está. Pío bat comentado ya, dopinera. He comentado cosas que no debía igual. Bai, bueno, se sabe todo ya. Alimentazio aldetik eta entrenamiento aldetik, zelan ditzen zu egunien? Egun danatan entrenaten zu, ja egun batzutako zuzin mintze, alimentazio aldetik, zelan? Bostegun entrenatu otaz. Aztelen martitzen eguaztena, bariko da zapatuen. Da, eguena da domekatan ez dut entrenaten como tal, bai, mobite zaiatuten nahi. Badan paseo bat, mobilidade apurbet, azkanen ez panaien mobiten, urroko egunen super resentiten hau, oksideta hotilez. Orduen ez dut eitzen harik, bai, igual urroko egunin kantzaten doztena, bai, lo justo, bai, hori, mobiteko, da, aktibeta hoteko. Da, nutrizio aldetik, bai da ez. Lehen komentatena, 16 urterik, ja, zizan nahi elezo rapurbete obsesionata zatekugaz, da pizu galduti edadana, ja ikasin zaten be bai, sukaldatuten neure konture, zer bidoten zan da zerez, orduan bai intzotela nutrizionistidako, neure lehen guzu dana. Pasan urteko abendutik, apirilera bai intzen bizan zanotela piso asko, kategoria aldaketion zan, 64-tik 69. Da hor bai hartu bizen izan dutela, bier izan duten zateko baino gizau. Hor bai izan dutela esfortzu beten plan de a forzar a comer. De eso decir, no me entra más comida. Bai, gaur egunien segiten dut beragaz, hori, ez galduteko zen ni baina, pertsona bat, itxitzen ba nahien, bier dutena baino gitxe esaten dut. Zati guztaren daz, bai, itxitzen ba nahien, enaia egaten. Da esto piar, da esto notaten. Bai, klaro. Curioso. Bai, raru da, zero asko esaten dut, Orduan, bai edako zu egunien ja markata edo bas viendo? Berak ja ipintzo zer bidoten, hori ez galduteko, batez bez galduteko energize da masa muskularra.
bai, nik itzotena da, ez dakot, oza, ez tozti pintzen, en plan, 1 gramo arroza. Ja, hori Da, botak. 1 gramo arroza, edo 1 gramo pastie, edo 220, da nik itzotena da zer dako zateko, bale, pastapurrete ingote petxuekaz, da liste baten dakot, da tatzaten un egunero jandotena. Ba, imagi, kanporan un jaten, da onda, jo, kese, ipintzozti pastie, da arrotzak, da... Ba, nun listera, da kendu itzen dut horretara, ekibalenti horrera. Eta cheat meal? Ez. Ez? Ez. Ez, Ez. Osa, es que azkanien es como... Osa, hamburguesa bat gure basun... Es que hamburguesi normala da. Osa, gote esan, hamburguesi okeli da. Bueno, a ver, bai, dauz hamburguesa batzuk que son super grasientos, ¿no? Bueno, pero es grasa, no pasa nada. Edo pizza bat, pongamos. Pues es pan con jamón y queso y tomate. Nik alan ikusten dut, osa, zer realmente pizza horretatik jaten zune, osa, zer da demaz jantzune. Gasta ahí, igual, asko. Grasi, igual te has pasado un poco en grasa, te has pasado un poco en hidrato. Ogize, ba, eski ogize bidot, funtzionateko. Osea, nik ez dut ikusten hainbeste ez txitmutazioa comer una hamburguesa. Ba, igual me pasau en grasas, edo gatz gizau dako, txinbotako lekirotena bagio gizau, bai, bueno, osea... Gauzi da, eso okitzi, zelan da, periodizidade handize horretan gauzetan. Ez, nik, balantzie. Ba, igual horoko egunien, normalin ez dago salduten, txarto bakitz. Ez, nopez. Bai, ez que bitzateko tantzaten dut bierdoten dana. Ez da itxori txarto badan, Depende Nutrizioniste bateri pregunte bitxau bai. Ez que ni horrekaz, ayuno intermitente, ez, botzan, 2, 3, ni petxot gaur egunien, depende pertsonie. Osea, depende pertsonie. Osea, nitzaten baten egunien biersune, ke mazte da, bitzen oiruten badan? Darutez igual 5 edo 6 urte. Goizetan txambarik. Ez, goizien txambarik. Goizien txambarik. Kafie, da listo. Nipe bardin. Estás perfecto. Ja. Es perfecto, es que nire txako. Depende pertsoni, bai. Ni lehen izaten zanaien, gozaldu o me muero. Da gaur egunien, pasa nahi be, afaldutera gehizau, orduen goizien ez dagoten beste goze. Bai, lehen gozalduten zaten pilo bat, da afaldu ezain beste. Arazo bakarra afari potente bategaz da, inbizule ordu batzuk harinau txan hori afarize, segero ezin zara zuen segiduen oire, no? Es que depende. Nik eza tripibeteta zumbi nahi, oire, bai. Claro, es que ahora me parece tan personal. Ya. Es que no me vale, es hau inbide, tío. Depende, depende. Y depende el objetivo. Ze igual pertsona bate, dakona, osea, kompliketen datzola dieti edo ez dakine pasaten ordu asko txambarik, ba igual bai pentsazule bost jateko okitzeko hori, incentibo hori. Ba niri, por ejemplo, ya superintereseta dakotena, da, dinosu, bitu, hau txambiot egunien. Da, inkluso ez egunien, aztien. Ze igual aztelen ingizat daten dut, bai martitzen inkompensaten dut. Osea, eba! Goze da! Bai, es que hain pertsonala la pentsatzen dut hori, be? Ja, bai, bai. Ze gaur egunik, no, la dieta 5 comidas al día. No, ayuno intermitente, da, bertxora batzuk. Zaiatuten dize, ayuno intermitente ditzen elan, blankon, orduen. Nire betxat gauze superpertsona bat izela. Da, bakotxa zetu bidela, da, nire kasuen, bizateko potente, da ondo nuen. Osa, de hecho, kompetiteko be, lo justo, igual sandwich bat egaz nuen, Da, kompetizinu baino harina? Sandwich bat. O sea, sándwich, algo azúcares rápidos. Platanu edo... Hori bai, entre medias daten dute. Platanue es zumo de naranja, el peor que haya, el que más azúcar tenga, azúcar. Ah, vale. Chocolate blanco eta Monster blanco. Ostras, vaya cóctel. Es que, claro, zazun aldetik dinozu, buah, deportista batentzako, bai, es que errendimentu gauz. Da, momentu azúcar bidot, energia harina bidot. Un chute, ¿no? Ahora haitzi dinot, ez, depende. En el día a día no, bai, luego hay que ir a full. Bai. Vale, gero gut egin berba apurtxu bete emakumien presentzize alterofilan. Ja, spoiler bat instazulen, bai, komenta ze jentie uste dute arritxu ingo dela. Zue zara arritxu ez da. Bai, ni bai, albio bat. Osa, nauen espero ez zebez. Konta, ze presentzi dauen neskatan eta ze mamuntietan. Ez daitze lizentzi maien gizau bagaran edo ez? Ma o meno. Bai, errendimentu altuen edo, bueno, europeora edo mundialera klasifike gara, mutie baino 3 bider gizau, neskak. 2, 3 bider gizau. Mundialera pentsatu dut jungarela 8 bederatzi neska, da 3 mutil. Te bale? Ba, 3 gizau. 3 gizau, ze gizau? Osa, 3 bider gizau. Te bale? Ez, azkanien,
Ez daitz, igual lizentzik izan dago mutiena, bai, nivel gizan dago nazioarte maien neskana, bai, ez da... Errendimenduen, por lo menos, oza, Neska gehiago goizenan, neska bai, gehiago. de hecho, neskatan, urte baten, ez da itzen bazan aurreko urtien, ze bai onzan momento bat, klasifiketo, Euskadiko, Espainiako da, Europeo da, mundialera zuteko, minime batzukin bizuz. Oza, kilo batzuk altza bizuz. X kategorizen tal, da depende ze kompetizioan, ba, gizau. Ba, Espainiako txapelketara, exageradamente piba neskazun ziren, ze minimek be bajua daukipin ziren, ba hori apurtze fomentateko neskatzuti eta, da pentsa dut, pasan urtien izenin zauila, minimek. Porque era como, aparte que ya nivel gizado neskatan, da neski ja, ba, oza, ya ez da gorikarie, enioketxo kritikeko gaur egun alterofila itxea etxik daitzen dauna, ba, es el mítico caso aislao que no le da. Orduen, básicamente, oza, está zozo normalizeta dagoena. Orduen alterofilo, oza, Espainiako txapelketatara zuteko izenin ziren minimek. Orduen, gaur egunen esango lekidot, minimek alto latizela mutietan, logikamente, bai, regule intze. Oza, gizaudiez logikamente, mutietan, bai, nivel aldera, exigentzi maia bardine dau. Juteko. Proportzioen, da, siguen yendo, bai, da, piga, neskadu eson dino. Ez da zemat gizau, zemat gitziau, bai, mundialera be parekatute onzan, da Espainiako taldie, ba hori 8 bederatzi neska, da 3 mutil, txunginen. Osa, bai, osa, presentzik izan dau. Ez dakitze gimnasizutan edo crossfitetan zemat mutil neska ongo dizen... Jo, ba, esto behitu, bai... Osa, moda amateur. Bai, amen epioa neska dakotaz. Bai. Osa, amen interes gehiago ikusten da neska gaitxik mutiek gaitxik baino? Alterofilia? Ez alterofilia, zan nire crossfit, gimnasizo modure, ez da itzezaten zematan bakotxa bai neskapilu dago. Ja. Osa... Ja no hai ese... Ez da ikararik, ja. Da, gente asko etor da ikarigaz, da... zela ido. Osa, azkanen, lehen komentaduna, zikeran, azkanen ez dakizunien, ez que normala da ez dakizun, bai, jakitzen azten zara nien diozu, bale, da ganera ondo ingozt. Ja. Total. Bale, eta zeure crossfiten gauzele zamen, ia konta purtsu bet zelan hasi izan ideie, zelan nien onzaran, ez da? Bai. Zelan pasada? Buf. Zelan pasada ume hau? Ume hau. No? Azken nien... Neure umie, neure etxie. Joder, etxi maio gizona, hemen. Exagerau. Ja, sinistuten txut. Ba, enzini gazteizen hasi nintzen klasik emoten, 2008 zen edo, bertako crossfiteko gimnasio baten, da karreria maitxu zauten urtien plaziata zauten udaltzen moduen gazteizen, da bertan onzan nahien bizitzen gazteizen total, 7 urte nintzen karrerie, da biharrin egon zanaila, da gero 2008 zen plaziata zauten Bilboko udaltzen guen. Gaur egunin ez zen hau. Eta pasazan dazten, ba hori, hor transizinuen ja gazteizetik berangora. Ze berangon bizin zen zanaien, ja bizkaire buelta zanaien. Da berangora jun zanaien, batzutan bermiro etorten zanaien, da lehen, hasi ezikeran, neure haman bat zerrizen entrena bizan zaten. Zamen esan lekorikoten entrenateko. Eta 2008 batien Gernike girizabien, Gernikeko crossfite. Eta bertan hasi zanaien entrenaten. Sin más. Ba, berangon entrenaten zaten, bai, bermiora bueltaten zanaien nien, ez zaten behar izaniko kitzen baserren entrenateko. Ja, instalazio bat okin zaten, ja, hobeto dana. Beste rollo bat. Bai, orduen bertako, gaur egunin ere sozizuti ez, Adri eta Jon, ja, zanin zoztien, jo, bermioko pioa jente datozku Gernikera arte entrenaten, no seke, zeube, ba, neube hasi zanaien alterofilan nivel giza okitzen, dazkanin udaltzain guen, gau, arratzalde da goiz ezoten zanaien biharrien, azte buruek 12 ordu, askotan goizeko ziretatik arratzaldeko ziretara entrenaten, da segidun entrenaten, da literalmente negarrez amaitzu, oso kantzat amaitzuten zaten. Orduen urte eta 2 urte izaten Bilbon, da nire hasi izan, ba nik kantzata onzan nahila turnoka entrenaten hon bihar izen da, beste alde batetik nire sozizu guizen zauen bermion igiri crossfite, da dana junte esan, en plan, koktel molotov, así. Ja. Bai, propuesti eta gero etorri zen ez da no? Bai, berbain zan duen, oza, bermioko proiektue harin hasi zan. Oza, en plan hasi zan, 2008 zen. Oza, ni, bai, Bilbon sartun zan nahien nien. 2008 ez da pandemi urtie? Ez, 2008.
Ah, Bai, vale. 2022 zen ja berbain zauten nire sozizugaz. Ze ja urte bete erun zandun ez etuten, ja gizau ezetu zandozten, da nik masterrain zauten ez alto rendimentokue, eurek hasi zanduten zen praktikek, orduan ja ikusi zandun, que funcionábamos bien. Bai, orduan dana juntezan, osea, juntezan deskantzu bizen zandotela, edo nire entrenamentukaz hobeto jungo zan bihar bat bizen dutela, gero bestalde batetik berak proiektu guizen zaula egireamen, da ez talela hori giri zellekorik ez du topa. Ja. Osa, pabelloi pi bat ikusi duz, bai, hori, ez zuie lizentziz edo aktibidadi aldatuten itzi. Orduen, esan lela hori igiri, bai, sin maz. Orduen, esan du lela hori igiri, da ez dinotxut lela bi urte lela, horra itzik. Leku topaten ibilzan garalako. Orduen, ja, 2023 amaieran leku topasan duen, nik ja minimin zauten europeorako, oza, ja pauso bat gizamon zauten, ja sozizu gazin dutzen berba, da ja 2024ko martxuen obrak hasi ginen. Da nik apirigien zedentziz eskatu zauten. Da ja 2024ko ekainin ikiri izan duen, da aquí seguimos. Ala nizen zan. Todo mejor, bai. Bai, hor raro izen zan, oza, denpora asko itxaroten, bai, eski izen zan, ja ganera nire lehoko mundiala izen zan 2023ko iraien, supertxartu izaten ze lanagaitzik kantzata egazan aien, ganera neure sozizu alan igirin bidu, da esaten igirin bidu. Erderaz esaten dalez, el que mucho abarca, poco aprieta. Bai. Y no hacía mal, para lo mucho que abarcaba, y diot eskabe. Ja, no... Poliziza izateko 65 urtera arte dakot. Bai, honek ez toz dureko 32 urtera arte. Baino, edo giza, lo que sea. Normalien zemat urte gaz. 32, bai. Bai, lo que te del cuerpo. Igual bizar momentu enaldotitzi, edo gero 36 arte egon. Edo lesio bat, edo, bueno. Edo kantzat, egin zubitu ez da, oza, atxugu eta segin. Bai, izen zan, bauri, dana juntezan. Ba, nibe kantzata, igual, diosu jo, geratuten daztezen urtitarako ondo gudot egin, oza, kondizio honenatan, Ezedentzi hartukot, plazior dakot, elegiteko Bilbo edo Gasteiz. Ezin izan zu aukeratu bete. Da, jozu, jazta, egin bide. Osea, te viene al pelo. Bai, jazta. Osea, super ondo. Egin bizen zan, bai. Ondo inzu. Bai. Perfecto inzu. Bai. Ni pentsaute, kanpotik frankizi bete esan dela. Ez. Osea, zuk hartzin zan zule izena eta, osea, rollo frankizia. Ez da frankizi, ez da ze diferentzietan ezi frankizi zan, zuk frankizi egiritzen bazun euren kondizinutan inbizun lan edo. Gure da bakarrik zupagaten zu lizentzi beti gien, osea, crossfit izena aukitzeko, bai funtzionamentu sistemi edadana, zeure kontura itzen zu. Osea, ez dau araurik, en plan, ez, hau entrenamentu inbizu, hau materiala aukin bizu, hau atentzinu inbizu, ez. Zuk pagaten zu gure izena aukitzeko, ez da frankiziz, ez da zelan da, ez da akitze izen dakon. Bai, zukamen crossfitek etxu kontrolaten. Ez, enzi entrenamentu aztelanetan inbidea hau da tal, da hainbeste pertsona okin bizu, ez, hori gero ja libri da. Depende instalazioa, depende bakotxan esentzide da dana. Bai, ez da zelan deitzu. Enzi alkiler bat izati ez da, beran izena. Izenagaz, osea, ezin zu edo... Con derechos de autor y sétiles, el nombre, no sé cómo se puede llamar eso. Markien izena, bai. Marki erabiltzie, bai. Zebeste dana, geure... Osea, lizentziz ez zuk hartzin zu eta gero hau montateko diro dana, eurek bebai zozer partizipeten daue, ez... Crossfite bakarrik egiten zu, zuk pagaten zu, da nire izena alzo erabili. Ya está. Ez da hau apoiorik de ningún tipo. Ez. Curioso. Bai. Osea, softwarea edo ezebez. Ezebez. Baitzen zuela gero batzarrakoten diez, da gero, bai bako zule... Formazioa igual. Formazio be zeu pagabizu aparte. Bai bako zule aksesue webgunera da, bai, como tal, ez gure izena dako zu, da beste dana zure konture. Haren parte, ona da, oza, beran alde ona da txarotako, ze... Bai, Osea, ez como, itzi zeure izena, da neu gestionako neure erara, azkanien, deustu Gernike da bermeok bai dakule esentzi bardin, oza, vamos a decir, zelan da, funtzionamentu bardinaku edo bizino bardine daku, bai azkanen bakotxa beran personalia dako... Claro, es que zen matauz, nik ez dakizu. Irudakuz. Oza, irudakuz, bai crossfit da, bai. Iru gimnasizuk
batuten dauzen markie. Da gero dau CrossFit Deusto, CrossFit Gernika, da CrossFit Deusto. Vale. Bakotxa SL bata, bakotxa beran sozizutakoz, Vale. iruren artindako akordu bet, oza, danatan dau komunin eure sozizue. Jon. Orduen, iruren artindako akordu bet, hemen, han edo Gerniken, tarife bat bakozun, iru zentrutara alzarazun internaten. Hori geure gauzi da ez da CrossFiten gauzie. Bai, zuek bakarritako hori izena, edo gehiago dauzue bai? Ez, da bai CrossFit, da bai CrossFitek hartuten dau Deustu Gernike da Bermio. Bakotxa enpresa bata, bai erlazio bata da nonatien. Kurioso ditzen da, osea, hiru bakarri badauzen, zeitxik hartungo zu beran izena. Dinot. Osea, zeitxik ez zu hartzien beste izen bat. Zaskanen... Pregunto, ze espatzun emoten apoio logistikorik edo formaziorik edo... Ez, bai, azkanien... Osea, zein da... Izena gustatzen datzu eta jazta? Ez izena gaitzi, sino klaru geratuteko zer eitzen duen hemen. Zaskanin CrossFit metodologi beta, da zukitzen mazun funtzional, zentro asko da, azten zela CrossFit izenagaz, da gero kendu ditzen da bie. Baina pentsat CrossFit izena okitziek, marka itzen dagoela benetan zer eitzen zu. Ze beste zentro batzu dago gozuz, ez eskara CrossFit gara funtzional, datxu eitzen ez alterofila, ez gimnastikoz. Orduan CrossFit eitziek, gero bakotza beran esentzidako, beran sistemi edo entrenamento sistemi egutezan, alan entrenatzen dutal, bai metodologize edo zer eitzen dan, ni pentsa dut ez, bai, CrossFit batera nuen. Osa, ez como, bakitz, ongo dala barrie, ongo dala hau, holan entrenatzen dala. Ni pentsa dut, gero zentro asko onarren izenaztako hienak, bai CrossFit itzen da hienak, ja izenako kitzik marka itzen da asko. Osa, ja, no sé cómo explicar. Igual sarietan be bai... Zertzutan? Sarietan, dinot. Bai, oza, izena be, oza, gero, ez zaiz gitzau saltzin badauen, bai, marka itzen dau. Nik uste bai, ez? Bai, marka itzen zu, ja, hau itzen du. Ez gara un zentro, ez, CrossFit gara, da hau itzen du. Marka itzen dau giz daue, bai. Bai. Ni pentsat, zozer gehiago izango zala, oza, en plan, zaitz. Vale. Ederto. Marcando lo que hacemos. Bai. Basketim ikusi dut orman, ze karritxu basketimen egotiek edo ze onure dakoz zuretzako? Basketimen sartun zan nahien, pentsatot ja sartin zarela internazional zara nien. Da asko lagundu ez azkanen alderdi ekonomikotik. Da ero beste alderdi betaku getxon dauela zentrue, alto rendimentoko zentrue, bertan entrenateko leku daku. Ezin zotain bestera biz bertara zena izun egunero. Bai gero mediku daku, fisio daku, dozein analiziren batin behar badune intzarra landuteko edo meiduteko. Bertan dako, ibentan dako zentrue, da dozein gauzeitzeko, analitikek eitzeko, okurriten datxungun edo zer, lagundu itzen zu. Bai, gero kompetiteko ez dauz, no? Osa, gotesan edo bai. Ezin zez, azkanin zu internazional modure bazu zen, Espainia gazu ez. Bai. Eta regionalak edo, inoiz ez due taldien basketim? Ez que basketim da en zi, Eusko Jaurlaritzako departamento bat alderdi bet, ze zube Euskadigaz bazu zen, Euskadiko selekzio gazu ez. Ez que basketin... Orduan zer da, apoio batelez edo... Bai, ekonomiko da logistiko izatilez, bai. Da, ez que realmente da goi errendimendoko kirola izan txako. Zezu alzara zuen Euskadiko selekzioagaz X txalpelketara, bai ez izen alto errendimendoko kirolarize. Osea, goi mailako kirolarize zara, internazional bazara, Espainiagaz. Europan be bai? Europara bazu zen? Bai. Berez ni, osea, Europara zun zanen sartun zanaien, da urreoko urtintzun zanai mundialera. Oso ondo. Bai, superpozik. Vale. Zer rekomendazio ingo zantzun alterofilian azteko? Gu dauenak hasi, zelan asko da alterofilian? Ona etorten? Ona etorten. Tranquil eta pazientzia asko gaz. Zeitzik, teknika gaitzik edo... Bai, zazkanen, osea, da intzarra, teknike, koordinazioa, mobilidadie, impliketen dauen. Pesakaz, hasi... Ez pisogitzigaz, edo pike utxegaz, osea, azkanien, alzu intzarra askokin da koordinazioa, igual ez mobilidadie hau eitzeko, orduen igual
hasikeran igual posizio batzuk ezin zuz egin. Ja, eske min hitzeko boleto asko egingo zuz. A ber, min hitzeko boletutako zuz, limitik pasaten bazu zen. Osa, hemen bako zuen honor, osa, hona basato zen da nonok irakasten batzun, hori inoiz ez da pasako. Ja, ze piso Pisue itxigaz asko zara. edo te pongo a hacer movilidad. Ja, ja. Bai, aurra etxe dut, pazientziz ez da onan ator, da Ja, eta ja, osea, azte baten altzaten eso es, dute. es. Ja. Edo, incluso, igual, barra utxegaz bezin zuen movimientu ez, zantzutena, igual intzarra dako zu, hemen aguantateko Bai, ez dakozu- barrie, bai ez dako zu mobilidadia aguantateko da sentadille bat eitzeko. Orduen, pazientzia asko. Osea, da, depende, kirolain basun lehela, kondizio napako zuen, ba, harina dukasko zu, da espasun Ja. egin, ba, igual gizako estako Zuri atzu. gimnasia ritmikak ondo Bai. etorri datzu, ez da? Bai. Ja. Bai, eske gimnasarren, diferentzi dauz, gimnasarren mikan flexibilidad dukitzen zaten, da hemen mobilidade gizau. Da, zein da diferentzia. Flexibilidade azken muskuluek dako... Ez diret. Eso es, kapazidadie, Eta bestia? da mobilidadea ja artikulazio aldetik. Dako zu mobilidadie. Vale, vale. Osa, zu alza, eso es. Osa, ni, Vale, por vale. ejemplo, orain zaten sentadille gimnasarren Bai. mikan ezin zaten egin. Zalterofilan hasi zan nahienien, Ja, sentadille bat, hamen gaitzik. no podia, ez orkati eta mobilidade gaitzik. Esan duten okitzen. Zegan nahi gimnasarren mikan pum, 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 hau gogortute, da sentadille ezin zaten egin. Diferentzize dau. Vale. Orain, igualen nahi hain flexibli, bai, mobilidadea gizau handize, dakot. vale. Bai. Eso Oso es. ondo. Hain klasik emoten, Bueno, ala ikasten Ara da, beti ikasten da, zo bai, zer. bai. Eta, bueno, gaztien txako, neskantzako batez be, zelan animeko zantzun jenti, azten alterofilian edo, lelau crossfiten hasitxe edo... Azkarin alterofilia eta kona, oza, crossfite nipetza dut bideona dela alterofilia ikasteko, ze ezu egunero ingo alterofilia. Oza, nik ulertu den dut, alterofilia diz bi movimentu, da, edo asko gustatzen datzu, o eres una frikaza, osea, y no me considero una, porque ni aski eitzen nahi. Ja. Osea, aski eitzen nahi. Bai, nik pentsa dut crossfit modu hona dela alterofilia eitzeko, ze alterofilia eitzen zu, bai, indirectamente. Ja, monotonizetik Eso es. Igual eitzen zu, no? bi parte okitzen du, okitzen du intzar lana da gero aerobiko lana. Orduan igual eitzen zu intzar lana noten alterofiliako movimento bat batzutan, Bai. edo ez, edo beste intzar mota, oza, lan mota bat. Da gero, ez como, apur bete intzot, bai ez dut hori bakarrik egin gaur. Ja. Orduen, apurtxo bete intzot zu, da apurtxo bete egunero, ez zu sentiten ona zatozenik eitzen hori bakarrik. Karo. Orduen, ni pentsatzen dut, oza, hona etorritze moduena dela, ze guzen barik egitzen zu. Ja. Da... Ez que zure entrenamiento bat be, ez da esango beti horrek teknike Ez. bizekitzi eta Diez, pista. ez. Osea, Diez sentadillek, tiroiek, arrankada, bueno, dela lurretik buru gainera momentu batien, bai horren variante danak, belaunen ganetik, ametik, betik, piso gizaugaz, gitzi haugaz. Bai, beti ez da barri, bez, no? Bai, Edo- beti dau barri. bai. Bai, salbo pretempora, bai, beti sartzen du barri ez transferentziz hobeto izeteko. Itzen zu movimentuna. Osa, ez galduteko espezifizidadea. Ja, mekanike hori ez Bai, galduteko. eso es. Osea, Igual, giza goten da, igual, pretemporada baten dako zu euneko getamarra alterofilako Ja. momentuek, irurogeta mar más Proportzioek funcional, hanbizeten da, bai, bai, gero igual pasa a ser 90-10. 99-1. Bai, Vale. bai, bueno. Etortiako hila, probaten. Bai. Ez que askotan etorten az jenti probaten justo Ja, egin alterofiliako promozio- momento gatzena dagoenien, da lehenoko esaten zatetina, ez ara zu alterofila. Vale, osea, benetan, No eres beste tú, egun, soy yo. bai, no eres tú, soy yo, benetan, osea, ikusten bazun, frustero urteten zule, tranquil. ja. Beste egun baten etorri, Claro, ze claro. justo egun txarra elegi duzu. normala. Bai, bueno. Normala. Bai, pozik nauz, osea, ni pentsa tamen jentik super onditzen daula. Osea, guztaitzen da, ze hemen jenti, osea, ez dakulez, igual Bilbo baten igiritzen basun, datortzu jente barriz da beste crossfit batetik datorren jentie. Bai, hemen jente asko zerotik hasi da. Ja. Orduenek gustatzen da, ze danak altzaten da ondo, gitxigaz, bai ondo. Osea, ez Bueno, da... osea, bai, ala nazten da. seguro la du ez, bai ondo, ze azkanien ondo mobiko zu, da ondo mobiten zuen gero gizau Ez que asko esaten da bai lezino aldetik eta Bai. crossfit dinoie, nik ez da Dinoie. Dinoie, lezino asko goten dizela. Bai, azten basan hasi bizarales, no? Bakizu zelan lesionetan daztezen hemen jentie. Zelan. Ateti sartzen diez,
ai, joditen hau, da ze pasa, atzo patzan geokintzo futbola, da padelera zuen nahi, da fronterizera zuen nahi, da ez, hemen ez da izen, hemen super ondo. Hemen raro da zer pasatie, ze etxutitziko zer pasatie. Osa, de hecho, gente asko dago, hau probakot, bai, eskeitzen dizenien, bakotaz pare bat Sorbaldako Minako dina, da izenitzen daztez, bajatu ja. Bajatu ja. Osa, ez zatitzitzen. Batzutan geugara eitzen duenek lezinu aldeko, hori ikari dauna, entrenador txar batako solako da, ez da crossfiten kulpie. Baina hemen, funtzionaleko gimnasio baten, boxeoko gimnasio baten da igual. Osa, ni pentsa bat maz entrenador tipu edara. Ja, zema pertsona goten zari hemen geizen ez? 14, klasien, bai. 14 eta... Eta entrenadore bat, bai. 14 edo gitzi hau. Bai, hori. Osa, ez du itzitzen hori pasatera. Bai, bai, da, crossfiteko nadako nada, ezin basun X egin, oza, mila adaptazio dako zuzela. Zelan du hori komentapurtxu bete jentiek jakitzeko? Ba, eukitzen du intzar lan bat eta gero aerobikue, da enzi X ariketa proposatuten diez, imagete, bat intzar lanien da 3 aerobikue, por decir algo. Hau eta hau diez. Hau ezin zote egin, ze eskeitxie da Sorbaldeko Minakot. Bale, ba, eskei biharrien, anietan nengo zu, no seke. Zintzok horrik egin, ze suelo pelbikoako terrementata, bizikletara. Osa, variantiek, alternatibek. Bai, osa, saiatuten gara, badan dominadak eitzie, ezin nahi ezkeiz Sorbaldako Minakot, pasaten zara nietara. Osa, lan bardin eitzeko, posizio desberdinetan, molestirik ez okitzeko. Osa, intentzinue bardin eitzeti entrenamentuuna, zeure lezinutara, molestizetara, edo kapazidadietara adaptata. Da, ze tarife edo zelan du hori, ze tarife dako zuie? Dakuz, depende kredituek, oza, diez, dakuz lau tarife mota, da depende zemat egun guzu zenokin, karu haue da. Oza, da, 8kue, 12, 17 da ilimita haue. Eta lehenengokue, probateko? 8kue da, 8 zezin, higien. Vale. Eso es. 8 zezin higien. Bueno. Hori rekomendatu beti, asko esartu dena zezatek, ez ilimita haue egunero gudot etorri. Bueno, chill. Eso es, tranquiltzu, tranquiltzu. Ze azkanien beti, nik etxut esango gizagudot pagatie, dator egun, ez. Ze azkanien urreok egunien errementatongo zara. Ganera, ez pasun ez ere egin, agujetako egingo zuz. Horri beti zaten zati, hasi bikugaz. Claro. Da, que te queda el gusanillo, azkanien beti dauden pori izeteko, hile barrunbe. Orduen, hobeto da, bigaz hasi, labur geratuten atxule ikustie, 3 pasa, gero 4 pasa. Bai, evoluzio bat otie gure badagoen, eta ostantxin geratu bigaz, da... De todo a nada, te quedas en nada. Te digo yo. Azte bete itzen zu, eta... Bai, da, espezu rekuperaten. Da, egunero be, oza, ezin zu egunero be. Neuri pasa azten pesakaz, du nahi lagun bategaz, urrengo, oza, azte bete, sin poder dalan. Claro. Zelan da? Kur de bíceps. Itis, intxeta... Tendinitis. Tendinitis egaz. Amen, haciendo kur de bíceps o algo, todo, ya. Es que hori da, azkanien baserik ez pako zu... Y no vale pa nada. Claro. Osa, depende, ze ganera, kirola itzen inbasun be, hau ez pasun inoiz egin, estimulo diferenti da, gorputzek ez da ezetuten. Hasi bigaz, etorre aztelen bat, eguena bat, ondo nau, joditen hau, bai ondo nau, me hau guztau, adaptazio bat onbide. Da zeupe ikustie aderentzizako, zule ze, ikusten mazu zure rutinen, inoiz ez zule sartu entrenamentu, da organize bezaran, egunien ordu bete etorteko, de repente es como, trastocas todo. Osa, gitzik egin bide. Alderdi datik, zeure rutinen sartu deko, da zeure gorputze be, tranquilzuteko. Bai, frena itze dutaz, Zartu benten izatetik, da klasen be, en plan, bera, 8kue. Da, luzera, hobeto zu bai, ze hori da, bi itze dutaz, agujetak. Zedi 8, más o menos, aztin biten etorteko. Gero aurreku da 12, más o menos, 3 aztin etorteko. Honez, como, da, incluso, higin barrun be ikusten bazun, lehoko bi aztitan bi etor nahi, bai, 3 bat falta da. Osea, kontserba itzen datxu... Bai, alzu izen, higien barrun. Ez bai, dient, igual 12 dakotez. Bai, gastaten dut 8. Urrengo asterako hori estra dakot. Bai, 8, guk esaten du, en plan, gentipe, ez etorteko, de repente pilloa, de repente gitzi, 8 dela aztin bitzen etorteko, eurek rutini hartziko. Bai, por lo que sea, azte betez du nahi kanpora. Horrek 8-ek 3 astetan alzuz gazta.
Bai, bueno, Bai. en el día a día saiatu den gara izetik 12kue 3 astien, 17kue 4 astien, ez izeteko en plan, de repente nator 2 aste egunero, da de repente nator. Ja, eta gero aplikaziougaz, Aplikazioa, komodu bai. da hartziko Bai. zaintzi edo... Bai, eso es, bai. Zeolan beha segureten gara, 14 dakusela klasien, ze, klase batzu bai dizan marzortzeko ez ediz gizau aerobiko lana, orduan ez da inteknikue da jente gizau aldu hartu. Bai, 14, incluso etorkizun baten 16 gude izen, en plan leku amplieta. Arantz? No. Bai. Leku dau? Bai, leku dau. Ostras. Bai, pentsa esarren leku dau. Bai, Vale, 16 baino vale. gizau ez, azkanen konsideraten du 16 dala numero bat. Bai, atentzinue. Atentzinue aldule mondanari. Bai, Bai, eso así es. que hori. Oso ondo. Da, bueno, akabateko, pregunta mágica. Zer da zuretzako zoriontasuna? Arcoiris. Juntamos arcoiris. Zoriontasune, ni pentsa dut tranquil bizitzi da gustaten datzune hitze, gonoti. Bai, batez be, tranquil bizitzi. Besti bai importanti da. Bai, da gustatzen datzune. Amargata Bai. egotie Bai. lan baten Bai. ez datzuna gustaten, ojo, Bai. Da askotan esan doztie, jo, egun dana zauz hemen, eski bardin jozt. Eski, hori nau, da en plan, ez dako onena. sentsazio, buf, ametik urte, ez? Eski, Ja, bueno, agunen batengo da. claro, egunen bat badau, Betiko, osea, bai, logikamente, bai. bai, eski, superraru da. Osa, hemen nau entrenaten, gero hemen geratuten ari ikasten, da eroklasi Ja. moten, da bardin jozt. Ja. Osa, ez como posik nau hemen, gustatzen dazten biharrana, da, askotan entro así, acabo así, Ja. osa, gutan gentigaz, osa, gentik ondoitzen dozt, orduan ez como... Igual ez dako txarrena sentsazioa. gestinue da, no? Edo ez. Bai, eski hori, bez, iruren arti nahitzen du gestino lana. Osa, ni gestino gizatzen dut hemen, ba, igual pertsonalki edo atendidu genti Bai. edo problemaren bat dauenin edo sugerentzi bat neurein edatoz, bai, eski ni bakarrik ez da dudana, osa, Adri eta Jon beba dauz, osa, tema kontabilidadie, atzetik, aurrazu nahi. hori Adrik eruten dau, Jon, vale. izaten da giza, ba, eventuk afarize, kompetizioek da organizaten dauzena, osa, iruren artin ondoitzen Claro, du. Ni claro, igual claro. pertsonalki nau giza hemen arpize moten, bai atzetik, osa, Bueno. biarrasko dau. Ez que aurregatik Bai. esan txuz, Aurregatik, zentuten dute ondo. beste aldie. Claro, da, ez bien jodido, bai. Ez jodido. Bai, ni pentsa posibi zenela, tranquil bizi nahi, Suerti dako zu. da, ez dakot, osa, sentsazioa, askotan jentik izan duz, ba, bermiotik gut urten, necesito deskonektar. Ja. Ez que, urteten baten ondo, bai, ez baten urteten be ondo nau. Orduen, zautu gazune, egunek dauz digazune betu jungu dut, bai, ez da normala. Osa, ez da askotan pasaten azten zozer. Oso ondo, oso ondo. Así que ondo. Ondo Ba, gauz. posik. Bai. Bizipoza. Bueno, ba, haun arte, garoa eskerrik asko Zeuri. kostako podcastan egotik gaitzik. Eskerrik asko. Eta horrengora arte, osasun eta bakie. Joder, justo!